Kameratoiak, film laburren raliak, 13. edizioa egin du Lekeition. Mondragon Unibertsitateko ikusentzunezko komunikazioko graduko ikasleek, 3. aldiz jarraian irabazi dute lehiaketa hau. Aurtengo gaia, zanga. Kameratoia dela ba, konkurtso bat, non, ostiralean ba, bidaltzen dizuten gai bat, eta horri buruz egin behar duzu labur metrai bat, eta denbora daukazu ba, aste berdineko igandera arte. Osa, berrogeita sartzi ordu egiteko proiektu hori, ala korto hori. Azken finean dekozu nola berrogeita bi ordu edo bi egun egite guztiak egitatzeko, grabatzeko, idea montatzeko, eta azken finean bai lagun artean zauz, baina azkenean pizka presio hori ba, notatzen da eta pizka mobidak, baina bueno, esperientza polita izan da. Bai, lehiaketa horrek ez azkenean sortzen duena nahi duzula aldo zunta oberen egitea lana. Eta bueno, saiatzen zara hortan, denbora bai asko mugatzen dizu eta bai, ikasten duzu gauzak hobeto antolatzen, baliabide gutxikin plano edo bueno, gauza duinak ateratzen, orduan ba, alde horretatik da oso aberasgarria. Pautarik ero ezken euken, baina bueno, gero moldatzen joan gara eta ikusi dugu ba, nola gauzatzen den pixkat, nola den prozesua. Hasi ginenean, oza, aurten esan genuen, labur metra egingo dugu dira irabazteko edo ondo pasatzeko. Eta zenean ba, ondo pasatzeko izan da gure artean ba, ikasteko eta ba, zenean esperientzia bat hartzeko, dirua igual ba. Aher, ondoengo zen, minio igual bigarren mailan bezala dago. Bukaeran ja bigarren, osea hirugarren da bigarren saria ja eman zutenean, esan nuen, koina irabaziko dugu, pero nire koina. Eman, esan zutenean tasan, esan nuen, no me jodas. Eta genden dan lako lan. Hirura gelditu ginen butakan, eta gero hori esan zeguten hori nabaritu zela igo ginen angora, gendela harriak bezala, erreakzionatu gabe. Eta ni bintzat hartu nun gero ordu batzuk beha, similatzen irabazi genula. Zer, hau ebiak, ja, deskansoan ja etxita zeuken, irabaziko genula, edo esperantza hori ja galduta era bat. Nik ilusio hori mantentzen. Uste dut, jende ikusten duela, ez dela behar adibidez zinemara joatea eta izugarrizko pelikula egitea, izugarrizko ba, presupuesto batekin, ez dekizen bat egun, ba, benetan gauza honak egiteko edo arreta egiten dutenak.